Eragozpen fiskalerako plataformak militarismo arloko gastu publikoa salatu zuen asteburuan Bilbon egindako parodia ekintza batean, eta horren inguruan hitz egingo dugu. Datozen minutuetan aurreko daukagu telefonaren bestaldean. Egunon. Egunon, bai. Bueno, argi utzi nahi izan zenuten, ez? Bilbon, Bizkaiko Foru Aldundiaren jauregiaren ondoan gauzatutako ekintza horretan, ez? Parodia horren bitartez, gastu militarra eta salatu nahi zenuten, ez? Gastu militar horrek igoera izan du. Bai, igoera oso larria eukidu, ikaragateko igoera eukidu aurten. Eta, gainera, gure ikuspuntutik egingo dena da, gainera, datu batzuk publikatu dute, baina gero datu horiek edo aurrekontu hori beti gainditzen dute. Orduan, presagun behar gara, eta hori izan zen gure jarrera, ez? Hau, Euskal Herria pasatzen da, Bizkaian pasatzen da, baina bai estatu mailan pasatzen da. Bakarrik ikusi behar dugu, ez dakit pasaren astean, edo aste honetan agertu den berri hau, ez? Suhiltzaile batek oztopo egin duela, Santurtziko portu baten, oztebelako arma batzuk, askotan, ematen du gurean, armagintza urrun dagoela, ez? Baina, gure zergin bitartez ere diguru kopuru bat horretara bideratzen da, eta esan bezala aipatu duzu, ez? Suhiltzaile batek, Santurtziko portuan, kajo kutxa handi batean horrean armak zeudenez, uko egin zion lan hori egiteari, ez? Desobedientzia bidea hartu zuen, ez? Eta gure zergatetik jasotzen da dirua, ez? Horretarako. Bai, gu pentsa dugu, gure zizpeketatik, adibidez, urtean zehar, hartzen dira, ia, 900 euro pertsona bakoitzatik. 900 euro? Bai, estatu mailan hori da, eta Bizkaian, ez da izango hainbeste, baina kantitate oso handia izaten da. Eta, ere bai pentsa behar dugula, hemen justu Euskal Herrian, hor ja bertan daukagula armagintza oso potente dago ITP, dago Sener, eta dira, enpresa batzuk non udaletxeak eta bai Bizkaiako Foru Aldundiak dauzkate hor bere interesak, ez? Hori aurrera emateko eta garatzeko. Orduan dira bai gure zergak edo inpustuak, eta ere bai nora ematen duten diru laguntzak bai hor gure zerga daude ere bai. Instituzioen interesak aipatu dituzu, zentzuk litzateke Bizkaiko Aldundiak izan zitaken interesak enpresa horiekiko? Asko, ez da, azkenean, hor dauz sartutak enpresa energetikak, eta, hor diru eta potere asko mugitzen da, eta bai dauz sartuta infrastruktura handiak, HT bezalakoa, ez da, eta hor, danotak ikuntza zer dagoen atzetik, horre punterak izatea, lanpostu asko, potere asko, eta armagintzan gauza bera. Armagintzan gu bere bai zartzen dugu, izarte kontrolaren dirukupurua, Armagintza deitzen diozu ez bakarrik pistolak edo egiteari, baizik eta gizarte kontrolatzerako bideratzen diren gastu horiek, ez? Dirukupuru batzuk horretara bideratzen dira, ez da, gure kontrolaren gura. Ez dauz igual arma inzuzen, baina dauz ere bai, ez dakit ze mikrotxipe erabiltzen dira dron batzuk eraikitzeko, edo sateliteak ibitzeko, edo igual esan misila, horrela, baina bai misilaren komponenteak, ez da, adibidez, horre egiten den ITP-en, adibidez. Bai. Bestelako teknologia batzuk daudelako ere armagintzan, ez? Udabarik. Hori da. Eta hori diskutatzen da azkenean diru kopuru asko, nola innovazion edo alako bai, I+D edo horrela deitzen diote. I+D edo. Baina azkenean edo teknologia eta, pasan astean ospatu zen Marinea ere, eta bai ekintza bat egin genuen hor Homsekien inguruan zen, hori armagintzaren azoka bat, baina, bere diskurtsoa zen beti, teknologiaren azoka zela eta alako zerak. Gogoekin gauz beti, horrelako kanpainak eta ekintzak atoratzen. Desobedientziaren bidea proposatzen duzu, ez? Horregaitik urtero eragozpen fiskaleko bulegoak zabaltzen dituzue 3 lurraldeetan, ez? Hori da gure apustua beti,
mugimendu ez violento bat gara, eta ere bai, desobedientzia zibila egitera bultzatzen dugu jendeari. Eta, uste dugun edo gure ustez, desobedientzia zibila egiteko era igual errezena da hori, urtero zer parte hartzen dugu dena, zer gen, ez da, renta kampainan orduan, hor zer egin aldugun, era hurbiltasun eta erreztasun handiarekin zer egin aldugun, azaltzen dugu, eta urtero irekitzen dugu horzikan gure, kenbokaren lokalan, bakaren zean, hor irekitzen dugu bulego bat, pertson jakin batekin, doainik egiteko deklarazio fiskala, baina eragozpen fiskalarekin. Norbaitek interesa balu Bilbo aldean, hori ez, bakearen etzean izango dela bulegoa irekita, informazio jasotzeko, ez, eragozpen fiskaleko bulego horiek, ez. Gero bestetik, datorren piriak bostean, hau da bihar, asteazkena, zazpiterdietan, ekofeminismoa, desobedientzia eta eragozpen fiskala, hitzaldia antolatu duzue, ikateneoan, ez? Hori da, bai, hitz egin dugu Jaio Herrerorekin, ekofeminismoko pertsona oso jatorra eta ezaguna dela, eta, jakindoa gainera, eta, etorriko da, hori, hitzaldi baten boteko, eta, ekofeminismoa edo beste mugindu batzuk, desobedientzia zibila eta eragozpen fiskalarekin harremantzeko, ez da, eta, hor mai gainean jartzeko, gai hauek inola biztanleok egin aldugun, hori, desobedientzia desberdinak, eta bar. Aurreko menitziko dugu, mila esker, informazio guztia gurean partekatu izanagatik. Urrengo batera arte. Bale, mila esker zuei. Agur. Agur, bai.